Nafarroako eskola publikoko irakasleek eskari asko dituzte eta horieko zentze aldera mobilizazioz betetako ikasturte hasiera izan dute. Bi greba egin dituzte dagoeneko Lab Esteila, Sela, Comisiones Obreras, UGT, ANFE eta APAPNA sindikatuek deituta irailaren 26an egin zuten lehena eta urriaren 29an bigarrena. Oihartzun handia izan dute biek eta manifestazio aski jendetsuak egin dira. Gaur langileen eskariak aintzat hartu dituela argudiatuta Hezkuntza Departamentuak proposamen bat egin die langileen ordezkariei. Gaur kontseilariak eman dizkigun proposamenak baloratu behar ditugu oraindik, sindikatu bakoitzak bere aldetik eta intersindikalean ere bihar bilduko gara eta balorazio oso bat luzatuko diegu bai irakasleei, bai zentroei, eta bitartean esan dezakeguna da gaur irakurri dugun proposamena ez dela nahikoa eta lan asko dugula oraindik aurretik guk eskatzen ditugun aldarrikapenak aurrera eramateko eta hobekuntzak hurrengo urtean zentroetan nabaritzen hasteko. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako erakunde publikoak kezkatuta daude feminismoaren aurkako mezuekin eta indarkeria matxista gutxiesten duten diskurtsoekin. Horregatik, indarkeria matxistaren kontrako egunerako antolatutako kanpaina instituzionalak mezu negazionistetan jarriko du arreta eta gizarte kohesiorako deia egin joera hori geldiarazteko. Indarkeria matxista ukatzea haren alde egitea da. Batu gaitezen geldiarazteko da Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako erakunde publikoek azaroaren 25an erabiliko duten leloa. Gaur egin dute aurkezpena lehendakaritzaren egoitzako areto nagusia. Milaka eta milaka herritarrek eskatu zuten Carlos Mazón Generalitateko presidentearen dimisioa pasaden larunbatean Valentzian. Espainiako gobernuak bertan duen ordezkaritzak plazaratutako datuen arabera 130.000 pertsona elkartu ziren denboralearen kudeaketa gaitzestea helburu zuen manifestazioan. Generalitateak jakinarazi duenez oraingoz ez dago inoren dimisiorik mahai gainean, ezta Mazón berarena ere. Azken honek datorren ostegunean agerraldia egingo duela adierazi du azalpen eta xehetasun handiagoak emateko asmoz. Arratsaldeon eta ongi etorri, memoriaren eguna ospatu zen atzo Euskal Autonomia Erkidegoan. Hori dela eta ekitaldi bat gauzatu zuten Gasteizko Legebiltzarrean, bertan ordezkaritza duten alderdi guztiek parte hartu zuten PPk eta Voxek izan ezik. Imanol Pradales lehendakariak memoria inklusibo eta kritiko bat eraikitzea aldarrikatu zuen. Bestalde, Etxeratek sakabanaketaren ondorio hildakoak ere biktima gisa aitortzeko eskaera plazaratu zuen atzo. Pasaden ostiralean aurkeztu zituen Iruñeko udalak 2025era bideraturiko aurrekontuak. Aurretik jakinarazi bezala historiako zifra altuena izango du. 287,6 milioi euroko plan ekonomikoa prestatu baitute. Iruñeko udalak aurrekontu berria izanen du 2025ean ostiralean gobernu taldea osatzen duten indarren. EH Bildu Geroa Bai eta Kontigo Zurekin eta PSNren artean akordioa sinatu ondoren. Akordioak legealdiko lehentasunezko proiektuak jasotzen dituen ibilbide orria izarri du. Eta 4 milioi euro bideratuko dira PSNek aurkeztutako zuzenketarako. Aurreikuspenen arabera, azaroaren 28an onartuko da aurrekontu proiektua eta martxoan lortutako gerakinekin inbertsio berriak onartuko dira. Gobernu taldearen aldetik, Iruñeko alkatea Joseba Sironek
EH Bilduren izenean, eta geroa bai udaltaldeko Mikel Arbendariz eta Kontigo Zurekin taldeko Txema Mauleon bozeramaileek sinatu dute akordioa. PSN-ren aldetik Marina Kurielek sinatu du, Iruñeko udaleko sozialistak taldeko bozeramaileak. Akordioa sinatu ostean, komunikabidei egindako adierazpenetan, Asironek adierazi du ilusio handiz hartzen dutela erronka. Iruñeko alkatearen ustetan, aurrekontu akordio honek 2023ko abenduan lortu zen akordio politikoa indartzen du. Akordio honek baieztatzen duela 2023ko abenduan lortu genuen akordioa. Bermatzeko Iruñan aldaketa politikoa izango dela. Eta arrazoia ematen digu hortan ere, ze erakusten da garai bateko paralisi horrekin amaitzeko behartzela aldaketa hori. Aurrekontu akordioak hainbat konpromiso biltzen ditu jarduera eremu desberdinetan. Hala nola, etxebizitza, mugikortasuna eta osasuna. Kultura plan estrategiko bat egitea, Iruñeko auzoetan jarduerak sustatzea eta berdintasun politikak. Iruñeko udalaren 2025erako aurrekontu proiektuak 287,6 milioi euroko aurrekontua du. Hau da, 2024ko onartutako baino 7,7 gehiago. Hiriaren historiako zifrarik altuena da, 2007an onartutako 270 milioiak gaindituz. Astelehen honetan eman dute aurrekontu proiektuaren ildo nagusien berri. 80 partida ezberdin, hiriko auzo guztietan proiektu eta jarduketa desberdinak dituztenak. Sarasate pasalekua berrurbanizatzea, Txantreako kaleak berritzea, Belosoko bidegorria edo Beritxitoseko errugbiztelai bat dira datorren urterako aurreikusitako inbertsio nagusitako batzuk. Euskal Autonomia Erkidegoko 2025ko aurrekontuei dagokionez gaur hasi ditu Noeldian Jou Ogasun Sailburuak alderdiekin aurreikusiriko bilerak datorren urteko proiektu ekonomikoa azaltzearen harira. Eusko Jaurlaritzarako bi alderdietako legebiltzarkideen bozekin, hau da EAJ eta PSkoekin nahikoa bailitzateke aurrekontuak onartzeko naiz eta Dianjou kalik eta babes zabalena edukitzea gustatuko litzaiokela adierazi duen. Gaur arratsaldeko 4:00 hasi du lehenengo bilera Ogasun Sailburuak. Oraingoan Sumar eta PPko ordezkariekin elkartu da. Ogasun Sailburua gaur arratsaldean bildu da Sumarreko eta PPko ordezkariekin, baina bihar EH Bilduko kideak hartuko ditu. Hain zuzen koalizio subiranistak gaur jakinarazi du beste proposamen bat jarriko duela Ogasun Sailburuaren mahai gainean, urrian Jaurlaritzarako eta Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoarako aldundietarako proposamen bateratu bat defendatu ostean. Oraingoan Jaurlaritzaren aurrekontuetara mugatuko direla azaldu du Peio Txamiano EH Bilduko eledunak, baina ez du xehetasun gehiago eman. Bueno, va a ser la segunda propuesta. Nafarroan hezkuntza publikoko sindikatuen ordezkariak eta hezkuntza departamentua elkartu egin dira beste behin ere gaur goizean. Kontseilariak helarazi dizkien proposamena sindikatu bakoitzak bere aldetik aztertuko du eta bihar elkartuko dira zentral guztiak balorazio orokorra egiteko. Irakaskuntza publikoko sindikatuek Carlos Jimeno hezkuntza kontseilarekin lehenengo bilera izan dute joan den urriaren 29ko bigarren greba ostean. Sindikatuek aurreko egunetan abisatu zutenez, Jimenori proposamen zehatzak eskatzen zizkioten, eta haserretak kezkati agertu dira bilera honetara. Carlos Jimeno hezkuntza kontseilariak ratioa murrizteko neurri berrien edukiaren berri eman du gaur. Neurri horiek langainkarga murrizteari, egonkortzeari eta irakaskuntza indartzeari gehitu berzaizkio. Proposamenen artean, Jimenok hauek adierazi ditu. Ratioen jaitsiera lineala etapa guztietan, irakasleen prestakuntzarako derrigorrezko orduak jaistea, irakaskuntzaren errefortzua sendotzea, egonkortzea eta karga burokratikoa murrizteko ildo zehatzak hobetzen jarraitzea. Hala ere, Komisiones Obrereseko Unai Alaba bozeramaileak bilera ostean adierazi duenez, neurriak eskasak dira eta bihar intersindikala batuko da Jimenoren proposamenak hobe baloratzeko. Gaur kontseilariak eman dizkigun proposamenak baloratu behar ditugu oraindik, sindikatu bakoitzak bere aldetik eta intersindikalean ere, bihar bilduko gara eta balorazio oso bat luzatuko diegu bai irakasleei, bai zentroei,
eta bitartean esan dezakeguna da gaur irakurri dugun proposamena ez dela nahikoa eta lan asko dugula oraindik aurretik guk eskatzen ditugun aldarrikapenak aurrera eramateko eta hobekuntzak hurrengo urtean zentroetan nabaritzen hasteko. Aurreratu digunez, astelehenean hilaren 18an beste mahai sektorial bat egongo da eta aurrera egin nahi dute sailak aurrera egin ez duen puntu guztietan. Momentu honetan ez dute baztertzen mobilizazio gehiago egitea, negoziazio batean aurkitzen direlarik. Azaroaren 25 arira indarkeria matxista ukatzen duten sare sozialetako mezuak agerian utzi eta datuekin indarkeria matxista ematen dela frogatzea da aurtengo Emakunderen kanpainaren muina. Ingurune matxista ukatzearen alde egitea da batu gaitezen geldiarazteko izango da leloa. Eta gaztei begiratuta, nik uste dut gehiengoak nolabait indarkeria matxistaren kontran zaudetela, berdintasunaren alde bazaudetela, baina jakin badakigu eragin hori, mezu horiek duten eragine horiei eta aurre egin behar diogu. Pasaden asteburuan, Helen Europako Berdintasun Linguistikoaren sareak batzarra ospatu zuen Bilbon. Bertan, Euskalgintzaren Kontseiluak Euskara larrialdi linguistikoan dagoela ohartarazi zuen. Herrigoraren Euskarari Puzka kanpaina azken txanpan sartu da, ekimen honen baitan larun batean elkarlan antolatu zuten Ablitasen eta 4.000 saski osatzea lortu zuten parte hartzaileek.
Ibarrangeluko herritar ugari Jesus Mari Ziluaga alkatea barne Lagako hondartzara gerturatu ziren larun batean. Bertan, kostako zuzendaritza dunetan gauzatzen hasi den obren aurkako protesta egin zuten. Izan ere, herritarren esanetan duela egun batzuetatik abian dauden lanen inguruan oso informazio gutxi jaso dute. Obrek bidunak lotuko dituen pasabide bat eraikitzeko balioko dute eta eremu hori ebakuazioak egiteko tokia izan da arduratuta agertu ziren ibarrangeluarrak. Ekonomia arloan ehundaka herritarrek Sunsundegi konpainiako lantegia ixtearen aurkako manifestazioan parte hartu zuten atzo Altsasun. Lantegiko enpresa batzordeak antolaturiko ekimena izan zen eta Sunsundegik etorkizuna du konponbidea lelopean gauzatu zuten protesta. Altsasuko Sunsundegi enpresak oraindik likidaziorik gabeko jarraipen hartzeko duenen konkurtsoan sartzen zela iragarri zuen asteartean. Halaber, 367 langileko plantillak 48,8 milioiko zorra duela aitortu zuen karrozeria enpresak. Gauzak horrela, igandean 2000 pertsona batu zituen Altsasuko kaleetan gauzatu zen manifestazioak. UGT, LAB eta ELA sindikatuen eskutik, Sunsundegiko enpresa batzordeak deitutako manifestazioan, industria plan batetik beste aukera bat bilatzeko inplikatutako alderdi guztien konpromisoa eskatu zuten. Hilabete gutxitan 800 lanpostu sortzeko aukera izatetik, dena galtzeko arriskua izaterako aldaketa bortitza mahai gainean jarri dute manifestalariek, plantillako langileek enpresaren informazio falta salatuz. Sindikatuek mugikortasunak aldaketa ugari jasango dituen garai honetan, Sunsundegi merkatua duen enpresa bat dela eta Altsasu zein Nafarroarako estrategikoa dela helarazi dute. Egoera larria bada ere aukera bat izan dezaketela jakinaraziz. UGTek oro bat Volvorekiko harremanak bideratzeak lehentasuna duela plazaratu du. Administrazio kontseilua zein Nafarroako gobernua mailan egotearen garrantzia azpimarratuz. Nafarroako gobernuak bere aldetik Sunsundegi egungo egoeratik aterako duen bazkide bat lortzeko prest agertu da. Mikel Irujo industria kontseilariak gainera azkenera arte lanean jarraituko dutela jakinarazi du. Araban, Arabar Errioxako upategien elkartea justizia auzitegi nagusiak epaitutakoaren aurka agertu da. Epaitegi honek Arabako mahastia sormarka bidera ezina zela epaitu zuen. Abrak aldiz erabakia irregularra dela deritzo. Euskal Autonomia Erkidegoko justizia auzitegi nagusiak atzera bota du Arabako Errioxako sormarka propioaren eraketa. Nahasmen handia eragingo liokela kontsumitzaileari argudiatu du auzitegi nagusiak. Eremu geografiko bera duten eta babestutako bi sormarka dituzten bi ardo eskainiko litzaiekelako. Arabako Errioxako upategien elkartea auzionen kontra agertu da. Epaiak elkartea babesik gabe utzi duela argudiatuz. Elkarteak salatu du erabakia behar bezala oinarrituta ez dauden bi txosten kontuan hartuta egin dela. Bat, Espainiako nekazaritza ministerioaren menpeko erakunde batek egindakoa eta bestea Errioxako unibertsitateko katedradun batek eta irakasle batek egindakoa. Biak Arabako mahastiak sormarkaren aurkakoak hain zuzen. Abra elkarteak 30 eguneko epea dauka Espainiako auzitegi gorenean helegitea aurkeztuko duen edo ez erabakitzeko. Hau izanik Arabako Errioxako sormarka propioa eratzeko azken aukera. Eusko Jaurlaritzak adierazi duenez, helegitea aurkezteko erabakia upategi elkartearekin batera hartuko du. Amaia Barredo elikadura landa garapen nekazaritza eta arrantza sailburua justizia auzitegi nagusiaren ebazpenarekin kritiko azaldu delarik. Valentziara goaz orain izan ere izugarrizko jendetza elkartu baitzen larun batean Valentzian generalitateak denboralean nola kudeatu duen gaitzetsi eta Carlos Mazón presidentearen dimisioa eskatzeko. 130.000 herritar bertaratu ziren guztira Espainiako gobernuak Valentzian duen ordezkaritzak emandako datuen arabera.
Euskal Herrira bueltan kultur arloan jokoteknia bideojokoen jardunaldia larun batean ospatu da. Bilbon bertan izan da Hamaika Telebista. Gamer Hauntziak, Azkue Fundazioak eta Bizkaiko Foru Aldundiak jokotekniaren 7. edizioa antolatu dute Euskararen etxe honetan, hainbat hitzaldi egon dira, baita gamer gela ere. Jokotekniagaz apurret bilatzen dugune da Euskal Herriko bideojoku, orokorren bideojokun industriz ezagutzera moti, batez euskeriagaz lotute, hainbat aditu ekarretxe bertora. Aurten Euskal Herrire begire jarri gara barrero, ez da lehenengo biderra, baina aukitu guzen lau izlarizek bertokoak izan dire. Balde batetik aztertu dugu lehen hezkuntzako ere gazle bategaz kontsumo ohiturak eta halako gomendizoak bideojokuen inguruen, zenbat jolastu, nun jolastu eta bar. Gero itzultzaile bat eduki dugu, bera arduratu da hainbat eta hainbat bideojoku euskeratzi ez. Eta horren inguruen bere lana azaldu duzku beste izlari batek eta itzulpenak eitzeko be, aholkuren bat edo beste be emoteko aukeri eduki dugu. Gero bestalde diseinatzaile grafiko bat egon da, 3. itzaldireko. Eta arduratu da batez be, marketinge aurkezti ez, bideojokuen marketing kanpaina bat edo marketing baliabideek zelan sortu, zelan bideratu, eta horren inguruko aholku batzuk emondozkuz. Eta bukatzeko artista nagusi bet eduki dugut, bertako Euskal Herriko estudio bateko artista nagusi bet. Sortu da bezan bideojokuek, Keplerian taldeko bideojokuek aurkezten, eta batez be untxe momentuen eratzen da bizen bideojokuek zer nolakoa da aurkezten ibili da. Tekstura, harri hauek adibidez, gerturatzen zarenean, pixel blokez egin da daude, bale? Gamer gela da berez, Gamer Hauntzi alkartiek egiten daben ekitaldi bet, tailer bat. Nun saiatzen garen, berez, euskarazko bideojokuen erakustaldi bet. Gamer Hauntziak berez, bere webgunien euskarazko bideojokuen zerrendideko, gaur egun 127 bideojoku edoz bertan. Eta egiten dugune da gamer geliaz, horrek ezagutzera amon, ez? Ezagutzeko da probetako aukeri izkaintzen dugu, hainbat ordenagailu, kontsola eta jartzen dugu, probetako, ez? Ikusteko ez dela euskarazko bideojoku mundu, ez dela bakarrik alako hezkuntza bideojoku eta mugatzen, danatari jolasteko aukeri dikugu gaur egun, Mario Kart, Minecraft, eta bertoko beste hainbat bideojoku dauze bai euskeraz eta bar, ezagunek edo txikiz hauek. Orduan, apurret danetarik jolastu lehikela, euskal hezkuntzan danetarik jolastu lehikela ezagutzera bideratutako ekintza bada. Berez da, euskararen etxean deitzen dugun lehenengo biderra da, oin urte pare bat bai engendun, Arrobia ikastolan engendun nien jokoteknia, bertan gamergelatxu bete eitzeko aukeri ukien duen, bertan eitzen dugun lehenengo aldize da, eta ia jente animetan da bertara otortzen da baina orokorrien nahiko txoko politxizetan da horretarako, ez? Ezagutzeko, aipatu dutena, gure hizkuntzan jolasteko aukeri bedeko gula. Gamer Hauntzen aldetik, bere inguruen dabizen beste sortzaile eta bideojokusaren aldetik, zerrenda hori hasten doala. Eta gaur egun bide bakarra dela, topetako ze joku dauen euskeraz, bai doakoak, bai ordainpekoak, plataforma desberdinetakoak. Orduan, interesa badagoen horretarako, justo lehen jokotenean bai urbildu askoz batzuk ez, esaten, ez da jakin hau euskeraz dagoenik, da igual jolasteko aukeri dekotoin, hor topeko duzu, gamerhauntzia.eus webgunien, bertan hau dana. Azteko, jokotekniarako badeko guz pentsa eta beste ekintza batzuk bideratxeri dikogun, adibidez garatzaileen asokatxu bet edo baina lehizetie berton ezagutzera moteko Euskal Herrizen indizen bideojokuek. Horretarako babes hori jasotzen dugun da aurrera etxeko aukeri dikogun. Bilbotik Gasteizera, Umbralight Festival Vitoria Gasteiz urtero Gasteizen hirian argi gutxieneko egunetan antolatzen den iluminazio jaialdia da. 4. edizioa otsailean izango da.
2025ko otsailaren 14tik 16ra Umbra Light argi jaialdiak Gasteizko kaleak zein eraikinak argiztatuko ditu berriro. Maider Etxeberria Gasteizko alkateak Erdi Aroko Almendra eta Zabalgunea jaialdiaren agertoki nagusiak izango direla jakinarazi du. Naiz eta jarduera lobaina bezalako beste toki batzuetara eramateko ahalegina egingo duten. Pasaden urtean 100.000 pertsona batu zituen ekitaldiaren 4. edizioa izango da hau. Jaialdiaren harrera ona dela eta 2025tik aurrera urtero egingo den hiriburuko jaialdi gisa mantentzeko apustua egingo dela jakinarazi du udalak. Orain arte aurreko edizioak 2 urtetan behin egin izan baitira. Cristina González Enplegu Merkataritza eta Turismoko Foru Aldunak ostatu ostalaritza eta hiriko merkataritzan bisitarik gehiago eta jarduera ekonomiko handiagoa sortzen dituela aitortu du. Gasteizko turismoaren irabaziei onura egiten dion jaialdiaren garrantzia maigainean jarriz. Artea bakea da lelopean Carlos Torrijos jaialdiko zuzendariak argiak, ideiak eta emozioak transmititzen dituen horretan Gasteizeko kaleetara bizikidetzaren elkar ulertzearen eta bakearen mezua helarazi nahi duela aitortu du. Iritsi gara amaierara euskarazko berri gehiagorako badakizu sartu gure atari digitalean. Zeama istaldeak 33 emakumezko abeslarirekin eta Bilboko Orkestra Sinfonikoarekin plazaratutako elektrizitatea kantaren bertsio berezi batekin agurtuko gara. Arratsalde ona pasa. Gau ilun honen azken arnasketaren azkenengo segunduetan nik ere oiukatu egingo dut munduak hasten banau, lurronek askatzen banau, zerbait utzi beharko dut, behintzat euritanten artean. Ilargiak erakusten duen aurpegiaren aurrean eskatzen diet. Oiukatu zizar galduei, nire negar malko ekernal desatela lurra, nire arimarekin energia banaiz. Gau ilun honen azken arnasketaren azkenengo segunduetan nik ere oiukatu egingo dut munduak azten banau, lurronek askatzen banau, zerbait utzi beharko dut, pentsate euritanten artean. Bada ez bada banoa, egaka ez bada enoa, nire gorputzak eskatzen dizkidan atea purtuetara. Bada ez bada banoa, egaka ez bada enoa, zeruak eskaintzen didan amileira. Zaila izango da erabakitzea nork aukeratzen duen zer ikusi. Aldatu Euskaltelera Netflix, Amazon Prime eta Max barne, hilean 45 euro ordainduta. Kontratatu 17 berrogeian dendetan eta euskaltel.eusen. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Autokarabana gunea badagola. Eta zerbait ordaindu behar da, baina oso leku egokia eta lasaia da lo egiteko. Beraz, animatu. Baina Oiartza, gauza bat aztu dugu. Bai?
Zer? Badago saran ekintza bat oso leku gutxitan egiten dana eta gainera garai honetan ikus daitekena. Uste dut badakidala zertaz ari zaren. Usategiaz ari zara? Hori da? Usategiak ondo ezagutzeko, mugaren beste aldera joan beharko dugu, Etxalarrera. Beraz, gure furgonetara igo eta guazen Nafarrora.